Ongi etorri gaur estrenatuko dugun programa berrira, Piztutaekin. Kirolak betidanik izan du garrantzia gizartean eta egun gero eta gehiago ez da soilik fisikoan oinarritzen, baita ere kultura, ongizate eta balio pertsonalengan ere badauka eragina. Horregatik, Piztutaekin saiotik, kirolak eskaintzen dituen bizimodu ezberdinak eskaintzen saiatuko gara. Horretarako gaurkoan hainbat kirolari eta hainbat kolaboratzaile izango ditugu gure artean. Programari hasiera, sedentarismoa hitz egiten hasiko gara eta horretarako kalera irten gara jendeari galdetzea ea kirola egiten duen bai edo ez, eta bestalde kirolak nutrizioarekin garrantzia edo lotura duenez sukalde bat sortu dugu eta bertan daukagu gure sukaldari den Ekine Altuna. Ekine, zein izango da gaurko errezeta edo hasi altzara gaurko errezetarekin? Kaixo Xabi, bai, hementxenago gure sukaldean. Oraindik ez naiz hasi errezetarekin, baina ikusten duzu bezala hemen ditut gaurko osagaiak prest. Astero etorriko naiz, zuei errezeta bat eskaintzera, eta gaurko osagaiak hemen ditut, txukun jarrita. Ez dizuet spoiler handirik egin nahi, baina platanoa daukagu, aziak, eta baina zer hobeto, momentutxo batean edo ratutxo batean elkarrekin deskubritzen badugu zein izango den aste honetako errezeta, ez da, beraz, ez zaitezte urrutira joan, segituan egongo gara berriro ere, eta osagaiak eta errezetarekin hasiko gara. Mila esker, errezetarekin hasten zaren bitartean edo jarraitu ezazu eta ondoren itzuliko gara zuregana. Bitartean, elkarrizketatu batzuk izango ditugu, kirolari batzuk izango ditugu gure artean, Helene Arrazola eta Markel Gutierrez izango ditugu gure artean. Helene Arrazolak 300 eta 100 metroko lasterketak egiten ditu eta Markel da bere entrenatzailea. Edozein zalantza duzuela ikusleok eta txat bat sortu dugu eta horretarako errealizazio gelan daukagu Inar, nola funtzionatzen du edo? Kaixo Xabi, bai, hemen gaude gure realizazio gelan eta sortu dugu chat virtual bat, non zuek ikusleo jar alko dizuten zuen kezkak, zuen galderak eta hori, gure elkarrizkatuak erantzun aldezaten. Bai ez, badakizu ez gainera zein izango diren elkarrizketatuak, beraz, hasi zaitezkete dagoeneko galderak egiten. Eta bukatzeko, erronka bat proposatuko dugu Piztutaekin saiotik, Zuegan zentrotik zehazki, Ainara Manterolak, eta Ainara Manterola izan zen Realeko jokalari ohia, eta egun Zuegan zentroan lanean ibiltzen da. Pasatzen dugu aulki batean eserita eta horrek eragin negatiboak ekartzen ditu gaurko egungo gizartean eta nola ez gaixotasunak ere ekartzen ditu. Hortaz, diabetesa, gaixotasun kardiobaskularrak eta osasun mentalean ere eragina dauka. Eta horretarako gaurkoan datu batzuk ekarri ditugu platora eta hementxe daukagu Naikari Zubillaga, zer diote datuek? Kaixo Xabi. Hemen bildu ditut datu batzuk eta ontxe aurkeztuko dizuet zurita ikuslei. Estatistikako Instituto Nazionalak indako ikerketak esaten dute gaur egun 35% sedentarioak diala. Eta horrek esatean nahi dau, euren egunerokotasunean mugimendu oso gutxi eta kirol oso gutxi itzen dutela. Eta hori, adinaren arabera, berdin doa, aldatzen doa, bai ez? Bai, adinaren arabera aldatu itxea. 24 urtetik lehenauko jendiak kirol gehiago itxe hau. Baina 24 urtetik aurrera jendiak gerozta gutxi hau itxe hau kirola. Horrek osasuna asko kaltetzea, bai. Murrizketan handisa gertatzea, ze zartzearekin jendiak geroz eta kirol gutxiago itxea, eta honek etorkizunerako arazo oso larria izangoa.
Ta gero ekarriot bebai datu batzuk Euskal Herriak, bai, Euskal Herrikoak. Hemen ikuste osunez, 15-19 urte bitarteko emakumeek 30,8% sedentarioak dira. Bueno, orduan ikusi dezakegu nahiko kirol egiten dela, ez? Ba, nahikoa egiten da. Bai, eta gizonek aldaketa txiki bat gertatzea, pizkat kirol gehiago itxebe. Baina diferentzia ez da oso handi. Ez, osea, 36,2 gizonezkoak 15-19 urte bitartekoak. Gero dakauz, gizonak 25-29 urte bitartekoak, 34,3ko sedentarismoa dago Euskal Herrian. Ta adinberakoak emakumietan 32,2. Bueno, generalean, orokorrean esan dezakegu Bai. 60%ak kirola egiten duela, ez? Euskal Bai. Herrian. Eta, bueno, badirudi, Euskal Herriko jendea izan dugula aurten Joko Olimpikoetan, eta horretarako, gaurkoan Inigo Asensiorekin elkartu gara. Inigo Asensio uda honetan Parisko Joko Olimpikoetan izan da kazetari lanak egiten, eta, bueno, entzun dezagun zer dioen Inigok. Baina bai egia da, azken Olimpiar Joko hauetan, Parisen esaterako, bai Olimpiar Jokotan eta baita Paralimpiar Jokotan zifrak oso onak izan direla, ez Euskal Herritarrei dagokionez. Ez baina orokorrean esan liteke baietz datuak edo Parisen onak izan direla eta egon dala alako gorakada bat bai. Bueno, eta hori, eta guri Joko Olimpikoak pixka bat urruti geratzen zaizkigu, eta horretarako, nahikari okerrez banaiz, Aretxabaletara irten zara galdetzea ea jendeak kirola egiten duen, bai edo ez, eta ikusiko dugu? Bai, Aretxabaletako polideportibora junginan elkarrizketak eta inkestak itxera jendiai, eta erantzunak oso interesgarriak dira. Ikusiko huz? Bai, ez? Bai. Kirole itxe oso? Bai. Bai. Bai, biso futbola. Ontsasinaz Aretxabaletako kirolde gizan zerbait itxe. Ze frekuentziakin? Bastian 5 egun edo lan bai. 3 egunean. Osa, 3 egune bostean zer. Astero etortenaz, astelenetan, eta helburu da, oin egu partien, ostiraletan be, astie etorten. Astero, 4 aldiz. Hori da, 4 aldiz. Astean 2 alditan edo... denbora daukotan nien. Ze kirol mota itxe oso? Fitness itxendot. Eta gero zintxan bebai itxendot, bueno, 20 minutu, ordu erdi, edo aldana. Gimnasiera faten naz eta hor itxendot serie batzuk eta holan makina batzuk. Itxendot, indarra ariketak. Bueno, gimnasio orain. Ta ze motibatzea dutzuk kirola itxea? Zerbait itxiagatxik. Azkenean ez dutin inoiz kirola eta bentsa esan dut, venga, zerbaitin biot, nire bizitzakin, kirola, eta mugitzeko pizkatxo bat, eta azkenean bizitza onagoa edo eramateko. Batez be generatzen dutzun sentsazioa eta gutxinaka bai ikustia zelan soiaz lortzen ez biosuna eta batez be erronka jartzea da zure buruari. Zikiloa zaitaz gustatzen baino da gehiago, ez zerbait egitagatik. Bueno, gauzi da, adinien aurrera zoizela kilu pegora jaten dira, eta orduen derrigorrezku da kirola itxia. Garbi dauena da, tanok enbiune kirola, eta guk adinien apiskat aurrera goizena, gehiago. Bueno, nahikari ikusi dugu, emakumeak, gizonezkoak, helduak, gazteak, adinekoak ere kirola egiten dutela Aretxabaletan, ez? Naiz eta grafikoan agertu gizonezkoek kirol gehiago itxe bela, hemen emakume asko bebai lortu. Kirola egiten da. Eta adin nagusikoek bebai... Bueno, mila esker nahikari datuengatik, eta orain, nola sedentarismoa alde batera utziko dugu, eta horretarako sedentarismoaz alde batera uzteko kirola ere egiten da Euskal Herrian, eta horretarako Ainara Manterolarekin izan gara, ikus dezagun Ainara Manterolak Zudegan zentrotik zer kontatzen digun, nola hasi kirola, nola ez, kirolak alde onak eta txarrak ere baditu, segun eta nola egiten dugun. Ikus dezagun.
Bat, profesionalen laguntza eta orientazio bat eskatu, o bilatu. Bi, ariketai dagokionez bai dosila eta kargak ondo ajustatu. Dosila kargak eta ariketa mota ondo ajustatu. Ondo sentitzeko kirolari hori eta ez izateko hori. Ez lesio bat ekarriko una, o kargak ondo ajustatu. Hiru, bilatu espazio bat gustoa jutezeana, espazio bat eta giro ona daun toki bat. Horrek askotan motibatu iteu, ze azkenen nahiz eta gauzak ondo ajustatu, kargak, ariketak askotan pereza edo gogoikan ez da egoten eta laguntzeu espazio eta giro ona daun toki bat egotia eta taldiak ebai askotan. Taldetxo bat, ordu berdinen jute zehazten taldetxo bat bilatzia, horrek askotan motibatzeu. Erronka txikik jartzia ondo dago. Aukera bat izan daiteke zure buruakin jartituzun erronka horiek progresio batekin, kargak igotzen nijoa ja, intensidadek igotzen nijoa ja, orduan lehengoazten onbeste inun aste honetan pixka gehiago indet, erronka txiki horiek, kaela izatea kompetizioakin lotutare bai. Hor pixkat kontu zibiltzia, ze kompetizioa ez da beti onare, porque bakazu erortzia gainkarga baten adibidez, o autoexigentzi gehiagi baten ja ez dela osasunak guztiz lotuta, baina aukera badare bai erronkako kompetizioan gaia, motibatzeko, eta azkena, lehentasun bezala hartzia zure ordutxo hori, kirola egiteko. Azketan erresa da bilatzia eskusatxo bat beranduna bilnanetikan, honekatuta nago ordu txarra da, eta lehentasun bezala errespetatzia. Azkenean zure aste guztin zehar zuretzako hartuko zuen oso ordu, o egun hortan hartu zuen ordutxo bat izangoa, eta gaur egun bai telefonoakin, sare sozialetan da galtze duen denbora, asko zea handigo da, orduan, hartu ezun denbora ordu hori, guztiz errespetatzia eta lehentasun bezala hartzia. Hau, niretzako da, garrantzitsua da, eta ez da hainbeste, orduan, hori lehentasuna izatea. Bueno, beraz, badakizu ez, kirolari batzuetan lehentasunak jarri behar dizkiogu, zeren kirolak lehentasunak eta onurak ekartzen ditu. Eta horretarako lehen aipatu dugun moduan, txat bat zabaldu dugu, eta okerrez banaiz, hasi dira dagoeneko galderak egiten, bai ez, nola doa, hortik Inar? Begira, Xabi, oraindikan jendea ez da kontrolatu daukagula txata irekita. Oraindik itxoin beharko dugu pixka bat, bai? Osea, gogoratzen dizuet zuei ikusleei daukagula txata irekita eta egin dezakezutela nahi dezuten galdera, bai? Bai, adibidez, nolako galderak egin daitezke edo zeren inguruan? A ber, ez dakit, beraien ingurun edo zer, batez ere, kirolaren inguruan eta beraien kompetizioen inguruko edo zer, bale? Eta nutrizioa adibidez izan daiteke gauza bat, ezta? Bai, noski. Nahiko gaizki ez. Bitartean, nutrizioa aipatu dugu orain ez, eta, usten dut, okerrez banaiz, dagoeneko sukaldean ere hasi garela zerbait sukaldatzen, nik usten dut, ekine hortik dagoela prest, bai ez, zein izango da gaurko errezeta edo? Bai, Xabi, dena prest hemendik, iritsi da ordua lehen esan bezala errezeta hori prestatzeko, eta ja esango dizuet zein izango den. Gaurkoan irabiatu bat egingo dugu, nola ez osasungarria, eta hauek dira erabiliko ditugun osagaiak lehendabizi, banana edo platanoa daukagu, sagar bat, limoi bat, udare bat, sagarra eta udarea ja hemen moztuta ditut, kanela puntxu bat ere botako diogu zapore pixka bat izateko, limoi pixkatxo bat, eztia, txia haziak, eta bitxikeri bat zela, bazenekiten txia haziak maien garaian ere osagai oso berezia edo asko erabiltzen zutela. Olo esnea ere erabiliko dugu, eta hauek izango dira gaur erabiliko ditugun osagaiak. Beraz, ja prestatzen hasiko gara. Bale, usten dut oraintxe hasiko zarela edo, ez? Eta, bitartean guk elkarrizketatuei hartuko diegu edo heldu da gure garaia hasteko. Beraz, espero gero bueltatuko gara zure gana, ea nola bukatzen duzun. Bale, perfecto, bai. Hemen egongo naiz ni dena egiten eta ikusiko dugu elkar.
Bale, ba. Bueno, eta bitartean elkarrizketatuak izango ditugu, lehen aipatu ditut, Elene Arrazola eta Markel Gutierrez izango dira gure artean, eta Elene Arrazola, Euskadiko txapelduna, Gipuzkokoa ere bai, Espainiko txapeldun orde izan da, eta, bitartean ez galdu, hemen geratu, iragarketara joango gara, baina segituan gara zuekin. Prest zaudete naturara hurbiltzeko eta gehiago ezagutzeko? Ez galdu, Agar eta Sustrai saioa, landarak eta zuhaitzak ezagutzeko saio berezia. Azaroaren 21, osteguna, Arratsaldeko 7:00, zuzenean, hemen, Lura Hotzaken! Makillajea, bideapaindegia, venga, egunkaria fuera. 3, 2, 1, grabatzen. Euskaldunoi interesatzen zaizkigun gaiak, kontuak eta kezkak ulertzeko, entzuten jakin behar da. Aktualitatea, kolaboratzaileak, elkarrizketak, denetik eta denontzat. Asteazkenero, goizeko 10:00. Itxasoaz bestalde joan gabe ere, badugu zer kontatua, badugu zer esana, hementxe, bertatik bertara. Estreinaldia, azaroaren 20an, Oier Gasteizirekin. Bertatik bertara. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Gizartearen evoluzioa hemen, bide gurutzean. Inoiz galdetu aldiozu zure buruari zenbat aldatuen mundua? Atzo eta gaur programan, izenak duen bezala, iragana eta oraina alderatuko ditugu. Denborak gauzak nola aldatu dituen ulertzeko. Bueno, eta dagoeneko hemen dauzkagu gure elkarrizketatuak, eta, esan lehenago aipatu dudan bezala, nahiko txapelketa eta irabazi dituzu, eta horretarako pentsatzen dut elkarlana oso garrantzitsua dela, ez? Zure ere. Bai. Nik nire entrenadorian Kriston konfiantza dakat, berak eramaten, Kriston ondo eramaten gara gainera, eta ez dakit. Hortako, erlazio sakonak ez, eta, hortako, entrenatzen denbora asko pasatzen duzu ez? Bai. Eta, nola inspirau zineten, edo nola hasi zineten atletismo nibiltzen, ez dakit? Ni hasi nintzen nire familian kirola itiari garantzia eman jako, eta gimnasian eta korriketxen genunean, nire asko gustatzen jatan eta gainera ondo emote jatan. Orduan, esan nintzen gurasueri, gustatzen jatala eta hori dana, eta amak proposatu zestan atletismoa apuntatzia. Eta hasieran esan nintzen ez, ze lotxe matez estan, ez noan inoiz ezagutzen. Bedan arte iritsi zen, ez? Azkenen ez, baina bedan nuntzaren, ez? Bai, eta apuntatu nintzen eta guztu jatan.
Vale, eta Markel, zu entrenatzaile bezala, aurretik atleta baita izan zea, eta gaur egun, entrenatzaile ere batzea. Erresa da entrenatzaile izatea, bai ez? Uste dute prozesua dela. Niri hasiera baten oso baldintzatuta noian nik eukin itxuan entrenadorien gatik, ni bene atleta etapa eukin eban, Elena bezainona esan izan, baina bueno, nire posik indakoakin, eta iritsi izan birziklatzen momentu bat, momentu hortan Ibarren atletismoa gestionatzen zeban entrenadoria jubila bintzan, utxune bat gara uzan, eta azkenean geixen bat bokazioaz aparte izan zen mantentzia, herrixan aukeria gaztiek atletismoa praktika bat izatea. Klube aurrea eramaten saiatzea, zu saiau zinela edo nola? Ulako zeu zer, eta gero aparte behin gauza bat itxe jarri zala, nire helburualik eta hobekien itxea zan, erabakin eban formatzia horren inguruan, momentuan eban ikasten lehen hezkuntzako gradua, bukatu neban, jardura fizikoa eta kirolan abin neban, entrenadore kursuakin itxuan. Claro, eta ikasketak aipau dituzula, atletismoa eta ikasketak zuek, ondo zehatzen dituzue, ondo regulatzen dituzue, azkenen kirolak baita gorako kirolak denbora kentzen do, eta ikasketatako askotan ez da denbora izaten, zuek ezakitzen muz antolatzen zaten edo? Nik ez dut ino ez, arazo ondirek haunek. Nik pentsatu da neguna ditxuela eta lagordu, eta prioridadien kontua da, bersetan dedikatzen dugun gure denboria. Eta zuk, arazon bat edo? Bai, ez, zaiatzen naiz azterketetarako leheno ikasten hasten, eta pixkanaka antolamenduakin aurrera juten. Bueno, eta zure helburuz hitz egiten pixkat, gaur egun Europan izan zea, ez? Bai. Eta, etorkizuneako badituzu helburu batzu jarrita edo nola? Bai, ointxe helburu laburretako, oingo helburua da Espainiako txapelketarako zailkatzea lehengo, gero finalista izatea, eta alba da podimora heltzea, eta gero internazionala izaten saiatzea berriro. Itza hondi bi, Bai. Nik ezakit hori ez du edo zein egiten. Eta orduan esan daikeu ibilbide profesional bat edo heltzen aizeala, ez? Bai, saiak erabitzet, eta amestea librea da. Hori da. Eta Markel, zuk lasterketa hauetako pentsatzen dut presioa izango atletak, eta zuko nola gestionatzen duzu atleta batengan? Adibidez, lehenen kasura bideratuta, nik uste dut, atzian dagoen lana oso da. Ez da kasualidadia izan Uztailean Eslovakian korrika itxen ibiltzea eta Europeoko semifinaletan iristia. Orduan uste dut gure partetikan konfiantza handixak hau atzian dagoen lanan. Gero partetikan be urdiratasunakin sentitzen da. Azkenian bere 1 metratako froga 11 segundu asuntua da. 11 segundutan itxa Europeoko lehenengo rondan jolasten dozu denboraldixa pasatzeza esala pasatzen, tonioak igual tensiño gehiago Espainiako finala. Ez basan sartzen lehenengo bixen artian, Europeora juteko aukera hori galtze zeban. Eta, ezakit, zuk zemuz ikusten duzu, behai etorkizunen profesional edo hitza horiek zemuz ikusten dituzu edo? Nik uste dut momentu zit potolo moduan ikusten ditugula bixo. Azkenian formazioan gabiz. Nik Elene goi mailan ibiliarren eta jende heldua hori irabazitxabe eta momentuan bi bider jarrian irabazia Euskaiko txapelketia eta alare gure ikuspuntua formakuntza atletik ikasten dauen atleta bada eta ointxe momentuan uste dut ez dela exigitu behar jakona. Ikasten da, ikasten betxukuna da, pizkanak agoiaz, presa barik iritsi behar bada iritsiko da, baina ez da helburu, lehentasunen moten dotzagun helburu bat. Orduan, zu atleta izatetik gero entrenatzaile izatea, zein izan zan edo zer nahiago zuzuk, non ikusten duzu beto zure burue? Atleta bezala, entrenatzaile bezala, zein da gehiago gustatu zaizuna edo ezakit? Nik uste dut atleta moduan inbiarreko dana innebala. Erakin ebanian gehitxo zentratzea entrenadore prozesuan egon zean urte batzuk hor mistuak, baina gero kontratzeza helenez gain beste berrogei ditut bene Ibarreko pistan. Azkenian ez duzta bizitza danerako emoten, eta lehentasuna ontxe bertan gaztia dira. Orduan, momentuz entrenadore errolakin gerauko naiz. Eske, gestionatzea lan handia da, ez? Lehenago esan duzu berrogei pertsona dituzula, ez? Eta berrogei pertsona atxalde baten edo eukitzea ez da bat erresa. Eta pentsatzen dut atletismoak atzetik daukela, lan handie, ez da soilik pista makarrik horrik aitea, ez? Gimnasioan baita ibiltzen zate, o nola?
Bai, banatzen dugu mas menos pixkat entrenamendua, egun batzutan egiten duguz korrika saioak moduan, eta gero beste batzutan gimnasioan pesako indarra hartzeko, gero korrika iterak orduan indar gehiago aukitzeko. Bueno, eta mila esker erantzunengatik eta lehenago aipatu dut txat bat daukagula eta okerrez banaiz, galdera batzuk ja dagoeneko egin dituzte? Bai, Xabi, hala da, daukagu ja galderak, ja sorte handia, ja gurea. Eta, bueno, dauzkagu galdera asko, baina irakurriko dut lehenengo galdera Kari galdetzen du, kaixo pistotaekin, kaixo. Helene, zuretzako galdera, nutrizioa asko zaintzen alduzu? Bai, esan, nutrizioa... Bueno, ez dakat nutrizio, ez dakat dieta ez da ez, zaintzen naiz alta gehien, saiatzen naiz zaintzen, eta igual konbetitzera noianean jate ditut, igual karbohidrato gehiago edo, baina ez dakat inongo dietarik ez da ez. Bai, bueno, guk jakin dezazuen, sukalde bat ere badaukagu, eta ez dakit sukalde hortatik norbait badabil bukatuta dago, gustan dut ez, oraindik ez dago bukatuta, ez? Ez dago bukatuta? Untzian bota ditugu, eta irabatzea besterik ez da falta, beraz, etorri, aurreratu, eta irabiatu egingo dugu. Aber, zemuzkoa geratzen zaigun. Itxura nauka, jode. A ber, nik uste horrela listo. Ea Xabi, ondo atera zaidan, Hemen txaukat ontzia, ona nik itxura hona ikusten diot, Itxura hona ikusten diot. Nik ere kolore nahiko politxa dauka. Eta horratzean, ikusten dut, jende daukazu frogatzeko Bueno, kamerari emango diot probatzeko ea gustoko duen edo ez. Eta atzekoak? Bueno, atzekoek ere agian probatu dezakete ez dakit. A ber, nik uste itxura ona duela, ondo geratu da. A ber. Oso ona dago, a ber, kamera etorri, probatu. Ze, klaro, nik egin dut, orduan, testura ona dauka edo zemuz dago? Bai, aprobatu orduan, etxean ere egin dezakete, ona dago, bai, gomendagarria beraz. Bueno, hau izan da aste honetako osagaia, errezeta barkatu, eta hurrengo astean beste errezeta osasungarri batekin etorriko nahi zuen gana, eta beno, probatu etxean, eta esango diguzu ea gustatu zaizuen, edo zerbait aldatu behar den. Bai, ziurrenik itxura oso dauka eta ederra egongo dela, beraz entzuleok nik gomendatzen dizuet etxean egitea eta jatea. Bueno, gaurkoz, hoxe izan da dena, eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, sorteon denboraldin, eta, bueno, beste galdera bat daukazuela esaten bat hemendik txatetik, ez? Bai? Bai, Unai, hau txata dago a tope, osea, ezkezin dugu hemen utzi. Beitu, berriz ere, Lakari dago bastante kuriositateakin gaur, eta galdetzen du. Bestalde, gaztetxotan lotza zenuela aipatu duzu atletismoan hasteko. Baina zer esango zeinieke zure egoeran daude neska mutil gaztetxoei? Bueno, animatzeko atletismoan sartzera, hori dela kriston aukera, atletismoan kirola itiaz gain kriston ondo pasatzen dago eta atletismoa dela kriston kirol politxa. Bueno, onarte, guain bai onarte, eta mila esker gaurkoan gurekin egoteatik, benetan, eskerrik asko. Eta orain, gorputza mugimenduan jartzera goatz, eta okerrez banaiz, Maren lezetarekin egon gara gaurkoan, Maren hemendik dago edo nola? Maren, bida, hemendik jakineko genuke, zer dan gustokon jaten duzuna entrenamentu edo partidu bat baino lehen? Bai, gisa esan beti daukote oitzuria berdina jateko, ze espanoia igualakin ja nire mentalki eskatondo jaten. Orduen daukote oitzuria
plato berdinak preparetako. Alde batetik, nutrizionistak esaten duzku ze aldouen edo ze ez partiduan indar gehiago lortzeko beste. Eta nidako itxuria txikitatik beti pasta jateko, atunakin eta tomatiaz. Eta horrekin egiza zen, betianik fan jaten dut, eta hori izpot jaten egiza, eskak guztetan hori ez beste zeuze jatia. Eta kanporatago jasen nien, kanpuen jaten dugu, beste leku baten edo jolazten dugu, bai, oitxuri dugu, beti hori hartzeko aukeria dagoentzat, hori jateko. Nola ez, beti kirolariak pasta jaten, eta zuk, badaukezu zerbait beti egiten duzuna partiduak baino lehen? Bai, esaten da hori ez, kirolari xok, o behintzat, futbolio jolazten dugunok nik aldeago esautzatelako behintzat, askotan neukitzen duela, oitxuria o ritual hori partidu baten aurretik ez. Egitza da, nik ez dutela inoiz oran zehose hain garbi xauki inoiz ez, baina bai gustagatela beti denbora zibiltzia parte baten aurretik, bestela ja inaz gustora egoten. Gero bai, daukota ez aldagelan nire lekua beti familia zorra ze bestela, hori daukota hartaianik leku hori eta ja hor beratzen ez. Eta gero bai, erropia gazterako eta orduen beti itxot igual. Aztenaz goitxik eta gero kaltzetinak eta sartzenak orduen beti eskumia, euskerran aurretik eta holaxe. Eta gero beste gauza importante bat edo konbeni jatena beti niri lasaitxasun horien muteko izaten da nire amakin berbaitxia. Etxien jolazten dugu, berak erutien duzko etxien talan eta hor berbaitxe dut, baina kanpoen badabe eta nire gurasoak espadaz, beti deitzazat, aldagara sartu baino 10 minutu lehen hau nire amai, hori, nire zaixau sentitzeko eta horre behin niri ondo itxen duz. Bera behan induak emuteko eta holan entxufo hau sartzen az partidora. Eta hori, generalian esango nagoen, ez dagoetela lan zehose garbixa, baina detaile txikitxo horrik guztagatena beti kontuan aukitxia. Nola prestatzen za mentalki partidu edo entrenamentu garrantzitsutako? Gisa esan, futbolan parte garrantzitsuena nik uste mentalki ondo gotia dela. Batez partidu importantietan eta entrenamentuan begaiz, niri paso bizen jat igual, ez eukitzea ratxa ona edo lesionio batetik bueltatia o laukesea, eta ez egotia oso ondo burutik, eta orden entrenua betxartu dute gaten. Horregaitxik, nire ustez gauza importantiena futbolian konfiantzia da, eta ondo egotia buruz zure eguna partidua o inkluso entrenamentua ondo itxeko. Orduen, nik urteetan ziar landu dut mentalki ondo egote hau. Egisa da niri betidanik fan jatela ondo, baina adidez, lehenengo taldiakin eta internetara kuenta, hor landu bidala asko, zaskin ez ekipo berri batera, nausi hauekin zaz, kategorisa gorenekuen. Orduen, hor egon bidala pertsona bat ondo, edo zein partidu txar edo lo que sea, badau jentia asko afektan dutzana, eta ezin zaten dagoena jarraitzu azkenien futbolakin ez. Eta horretzen dira askotan ansidadia, urduritxasunak, eta nik kasu asko zautu ditut inguruan, hau sufridu da bienak, nire kasuen oin arte nahiko ondo erundot alderdi hau, eta beti itxen dut azkenien burua landuz eta egunero hobetuz eta olako gauza azkenien lortu dut mentalki ondo egotia. Eta esango nauke, mentalki ondo egote hau edo zurekin konfiantza hori eukitxia dela garrantzitsuena ez. Emuten dozuna baino hankekin, lo que sea, hori, esango nagoen,
konfiantza dela futboleko zatirik garrantzitsuna eta zureganako segurtasun hori eukitzea. Ze holan, segurazki entrenamentu partido eta antzeko kompetizioak beti fango jatzu hobeto. Vale, eskerrik asko zuei. Bueno, Marenek kirola egiten duen bitartean, ni dagoeneko prestatu naiz gaurko ekintzarako, baina hori baino lehen, erreportai txikitxo bat ekarri dugu. Gaurkoan Lekeitioko korrika emakume talde bat izango dugu gurekin, eta ikusi dezagun bideoa. Gehitzen, 6 urtean egon nintzen neure buruagaz, autodidakta, bakarka, gehitzen egon korrika. Da momentu baten entera nintzen, lekitxoen eguala, eguzela 3-4 neska, bakarreratxo batzu preparaten, eta nimain nintzen neurakan aurreratzen, neue talde ekide itxeko. Eta hola nazi nintzen neurokin, taldia pilo bat hasi da, urte horretatik ona, 14 urte pasadira hortik ona, eta erronka asko lortu dauz, geure karreratxuak, eta geure gauzak, eta disfruta. Batez be korrikan hasi nintzen, nik igeriketako saioak emoten eba zan neska talde bateri, eta egun baten etorri ziren bi korrikalari taldera, da amistadien gendun, eta komentan eutzen nik emoten eban moduan igeriketa saioak, ia eurak egongo zirin prest korrikako saioak emotera. Zenik kirola, beste kirol mota horien bat nahi neban egin, da korrika nahi neban aproba. Eta bai etxe zauztien. Orduan hasi ginen modu lasai, atsegin baten, giro ezin jobia. Nik beti izan naz kirolari ja. Nire bizi izan kirola derrigorra da. Deskantzua errespetaten dutez, da entrenamentuko moduko garrantzitsua da deskantzua. Baina ni beti izaten dut, antolatzen bazara ondo, danetara heltzen zara. Amanaz, 2 umeren ama, etxetik kanpo etxendo lan, eta alan dabe antolakuntza hon bateaz, tartetxu bat eukitzen dut neure korrikan ditxu botateko lagunakin. Disfruta, da nik bako nebazan, nire adineko andrak, edo gaztia guape bai, korrikazten, taldeko ambientia, jente barriz ezagutu, norberen buruari erronkak ipintzen, nik eneban pentsako bizizan behobia bate itxeko gai izango nitzanik, eta ekineaz batzuk indoraz. Eta ez da txakizia, ez da kitxe urte asko aukaraz, ez. Nahi izan ezkeruan, alda. Eta batez be hori kirola taldian etxia, zeure antzeko jentiagaz kirola etxia, netzako oso aberazgarria da, oso momentu politxak bixi xandoraz, taldian, bakarkezen ebazenak bixi. Eta gero ni bebai mendizin bebilin itzan, eta mendizia bebai emoten dago asko, sorbe taldian, baina korrekia da beste intensidade bat, beste mendizia, ekinen berduzu, junen berzara, baina korrekia da denporak itxizian, gehiago itxen duzu. Eta salto politxa izan zen, bila mantentzen doraz, salto politxe izan zen, oso desberdina da mendira joan edo korrika itxia, eta gomendatuko neban, bai bat eta bai bestia. Kirolak adin guztietan onurazko moten ditu, kalterik bape bez, eta nik ikusten dut adinari ezakola behiratu behar, da forma fizikua be, tontokeri bat ala, guretzatera, ondo pasatera, kirola inaz, da oso osasuntzua da ni daukaten adinerako, oso ondo topatenaz fizikoki, eta asmoa jarraitzeko, belaunak edo mokorrak ezan arte, venga, bai eitxin berdozu. Eta nik animaten dut edonor da gai kirola itxeko. Korrika, mendiza, edo dana alakua. Beraz, badakizue, Lekeitiotik esan diguten bezala, jarraitu kirola egiten, eta guk, piztutaekin saiotik, astero erronka bat proposatuko dizuegu, eta gaurkoa lehena izan da, Zuegan zentrotik, Ainara Manterolak eskeniko digu erronka, ikustezagun zein izango den gaurko erronka.
Bale, erronka bezala planteatze dugu zueganetikan, egunean 8.000, 10.000 pausoitea iristia, hortako igual laguntzei zue kotxia normalen baino urrutixoa parkatzia, autobusa hartzen badeu geltoki bat lehenuo gelditzia, igogailua hartu berren eskailerak igotzia eta olako aldaketa txikik. Asteburuan mendi bat itia, bakabaztia txiki batetikan, baina asteburuan behintzat mendi bat zapaltzia, tontor bat, eta aste honetan bertan gimnasiora puntatzia behintzat. Bueno, nik uste dut nahiko argi geratu dela zein izango den aste honetako erronka, badakizue edozein gauza izan daiteke, kirola egiten duzuen bitartean, guregatik ongi. Baina, zalantzan bat baldin baduzue edo, ikusi ezagun nolakoa izango den gaurko erronkaren adibide bat. Piztutaekin nida honeko animatu naiz asteontako erronka, zuek bai, traola piztutaekin erronka bat erabilita, igo zuen bideok sareta, eta animatu, agur! Bueno, nahi prestatu naiz astebururako, dagoeneko egin ditut plan mordoa lagunekin, lehenengo tenisean jolasteko geldituko naiz, eta ondoren mendi bueltatxo bat ere emango dugu. Beraz, badakizue, kirolak, onura asko ekartzen ditu jendearen osasunean, eta urrengo astean bueltatuko gara kirolak eskaintzen dituen beste bizimodu batzuk eskaintzen, eta bitartean piztu eta ekin jozue gorputzari. Dios mío.